Negua data hotz egiten du, azken aldian kanpoan, eta gustora egoten naiz ni, nere etxeko beroan. Amona etorri egingo dela, edukitzen dut gogoan, eta gauero salan jartzen naiz, ipuin baten esperoan. Txano gorritxuta txerritxoak, bisita unitun lengoan, Pako Aristi ez tegu ezer, nere amonan ondoan. Pako Aristi ez tegu ezer, nere amonan ondoan. Eta bat egiteko nik gaur eduki dut parada, ta pentsatu dut mundua ez dela horren ona behar bada. Ozeanian azken aldian daude hainbat lurrikara, ta egia da hemen oroar nahiko ondo bizi gara. Baina azterketak pilatzen dira, natura mate euskara, eta maiz joan nahi izaten dut amonan ipuinetara. Eta maiz joan nahi izaten dut amonan ipuinetara. Aste buruntan joaten nintzen korrika bere etxera, atea irekin besarkada bat eta butaka aurrera. Bera goten zen aneserita, umore honez gainera, salto bat eman taigotzen nintzen amonaren magalera. Ilea egurtzi eta hasten zen, ahots osoaz batera, gaztazeneko historio ederrak kontatzen gora eta bera. Momentu haietan ikasi nuen, zer zen benetan euskera, bihotzonekoa eta jatorra izan zen irekin bera. Txikitatik joan gera amonan etxera, familia osoa lautardik aldera, berak asmatutako ipuñak aitzera, ohean eserita guztiok batera amonan etxera, ipuin kontalaririk onena da bera. Liburua eskuan ipuña ahoan, luzeko gelditzen ez bukatzerakoan, isilka joaten danik lo hartzeakoan, beti nere ondoan ipuña ahoan, osondo pasatzen deto eratzeakoan. Soba joaren beroan, tamonaren ondoan, bilduta giro goxoan, pasadizoak, historioak, igaroak gazaroan, amonak aiek gogoan, anaiatan ialboan, bikonturen esperoan. Arrenen itza, azalduz euren bizitza, iraganaz dira mintza, gerra garaiak ta pobreziak, bizimodua bortitza, diktadura une itxa, gaur egun bizi baldintza horrelakoa balitza. Amon aurori bere etxean izaten gaitu bezero, astean bitan, aizpata bio,
goaz bazkalduta gero. Sofa ondoan esertzen gera, egon gela bero, bero. Histori berri eta polit bat kontatzen digu astero. Gogoko nuen astero berak kontatzen zidan ipuina, izaten zen atsegina, nik amonaren istorioak gogoko nitun jakina, gogoko nitun jakina. Odain beretaz akordatzeak neri zer nolako mina, jada dena ez da berdina, alaia eta atsegina zen, eta kontalari fina, beraren falta asimilatzen, badugu guk zer egina, badugu guk zer egina. Ikastolatik bueltan eta arratxoroko parada, nire eguneko momentu onena izan leike behar bada. Kontu zaharrak kontatzen dizkit uztartuz bera eta euskara, azer nolako patxa ezin ezerkin konpara, ezin ezerkin konpara. Ala ziritu nire izeba, nire aita eta osaba, egia esan balnearioan baino besentitzen zara, baino besentitzen zara. Lehenengo saria materiala, diploma eta txapela Maialen Akizu bidegaintza. Gauean biok batera, afariaren ostean, goxoki romanta batez, hartu oinau magalean, hasten zait beti kontatzen, nere txean behin batean, eta segitzen du nere begiak itxi artean, begiak itxi artean. Txiste eta historiek irriparron bat sortzean, izaten dira malkoak noiz behinka ere tartean. Bizitzan horla dakion, laro geigarren urtean, aprobetxatu behar da, gurekin den bitartean, gurekin den bitartean. Amonak beti esaten dit, joka dezadan zentzudun, bizitzak erakutsia dio mila alde iun. Gerra nola egurtuak izan ziren mila euskaldun, nere berraitona ere nola armekin zen jardun, nola armekin zen jardun. Ogi koskor gogorren bat jatordu eta kolagun, arropak eskuz garbituz aska naizta izan urrun, sekulako asmakuntzak eskura daude gaur egun, eta ez gera konturatzen,
Ze suertea izan degun, ze suertea izan degun. Maia honetan gaia libera zuten eta gehienez hiru bertso, gehienez gutxienez hiru bertso emertzen zuten eta gehienez bost. Inuzentea naiz edo, zuk naukazu guztiz ero, alper alperrik pentsatu aldut zure gango izero. Izan naiz zure bezero, baina enuen espero, nik maite zaitut horren bestetan entzun eta gero. Zuen gau hartako pozak, nere penak zure lotxak, alkola eta gaua itzak izinez aproposak, merkeak baina mingotxak, utx dira zure aitortzak, irmoa bada alkola garailezak ebiotzak. Bikoiztutako kemena, erdibitutako pena, ta horria modioa jarri genion izena. Baina gau hartan barrena, kolpez jantzen nuen dena, lau hilabetez gure musu ez elikatu zena. Desioz zure xuxurla, hain sentitzen naiz aula, baina ez dut nahi malkoak ikus ditzazun sekula. Zugan da nire brujula, ez ezin dut disimula, nik maite zaitut eta badakit zuk badakizula. Deitu egin didazuzuk, naiz ez hartzea den arrunt, tekla berdea sakatu dute zenbait behatzestuk. Barkatu nik maite zaitut, esan didazu malkotruk, nik ere baizu esan baino lehen eskeri egin du. Eta hau gaia, ondo ez, baina, izan da, ondo ez, baina, eta bere sortatik danak ezpaga hiru bertso kontatuko dizut. Postetan jokasten zait, iratzar gailu kutxuna, postetxen elkartzen gera, nietan ere laguna, batek aldiz karikatu, bestek hor dagoen gutuna, guztiak banatu arte, ez da bukatzen jarduna, horrela xejoaten da poliki xamar eguna, azkenerako egiten zait neketsu eta astuna, azkenerako egiten zait neketsu eta astuna. Etxera iritsi eta bertanen aiz erregina, bost semea labakazten egiten dut alegina. Guztia primeran zaindu, banatuaz maite mina, ta hauek lotaraztean, kendu etxeko zikina, nekaturik egoten naiz eta bizkarrean mina, zerua inoiz denentzat ez da egoten urdina, zerua inoiz denentzat ez da egoten urdina. Begi marroi ilun hauek, ez dute lehengo dizdira, denbora pasatzen zaigu, denoi azkar eta gida. Zaharrago ikusten naiz, ispiluari begira, naiz bizitza aldatzeko, izan hainbeste desira. Lanpostu eta soldata baditu danez sikira, okerrago bizi diren gehiago.
gutxiago